Bueno, aizuekin denboraldi berria eta betiko moduan justu iritxiga, Fake bat izango zen bestela naroa. Donolare, aizu, emakumeak, feministak, euskaldunak, kazetariak, tira, guk balio handia daukagu eta bagatoz denboraldiari sua ematera. Arrazoi, gainera udan jende asko esan ikuste gaituzuela eta hortxe zaudetela beraz zuedentzat. Eta gaur zen menu daukagu, kontatu Gaur mertxe aizpurua. Kongresista, ederra, emakume fina. Sánchezekin, egun hauetan ikusi eguna, titularren bat behar dugu. Gara, berria, Diario Basko zaigit, BBC, baina titulartxo bat, sukalde lan horretan zertan ari dira. Urkullu gere Japoniatik hitz egin du kontu honi buruz, beraz. Urkullu gitzen badu Japoniatik, Sánchez Otegi hortan dabiltzela, guk ere aterako dugu titularren bat. Ikusteke gainaren, aroaz, autonomikak ezakite helduko diren Gazako mugida ikusita, Bai, Gazan egia da, egoera beltz, gero eta beltzago, baina bueno, Gazaz eta Palestinaz asko hitz egingo dugu ere, eta badaukagu sorpresatxoren bat ere, ez da, Ekine? Bai, Andonirekin hasi eta bukatu, Ollokiegirekin aktualitatea eta musika. Ollokiegi eta bere gitarra, noski! Askaite zen, bagatoz, kolpez, kolpe, erreguelta! Gabon, Mertxe Aizpurua. Gabon. Zer moduz dara mazuzu kongresuko izar izatea? Ze usteet kongresuan gehienetarikoa ikusten dugun irudi eta pertsona zuzarela? Bueno, izarra bezala ez nahi sentitzen, uste, inorrez garela sentitzen EH Bildutik gauden artean izarrak. Egia esan, baina, bueno, egia da asko ikusten gaituztela eta horrek eragina daukala eta bueno, bere alde honak izango ditu, baina bere alde txarrak ere bai, ez? Hain ezaguna izatea, mugatzen zaitu, izugarri, ez? Ondo dara magula, esan dezakegu. Esaten den anonimotasun hori galduta erabat, ez da? Madrideko leku haietan? Bai, erabat galduta eta lehen esaten dizuna. Honeako eta txarreako egia da, alde honak baditxula eta jendea ere hurbiltzen zaigula zorionak eta eskerrak emateko, ez? Eta bueno, horrek posten zaitu, egia esan, baina bestelakoak ere noski badaude, ez? Eta ia egunero dauzkaguan kongresuaren aurrean, segun eta nolako sesioa dagoen, ara hurbiltzen den jendea, oihuak, irainak eta zalaparta ateratzeko gu pasatzen garanean, ez? Ohituta gaude horretara ere, eta kalean ere, bada, ez? Ezagutzen zaituenak eta ez da honeako izaten, ez dira hitz goxoak entzuten ditugunak, baina, tira badakigu zertarako gaudenan eta horrek ez digu atzera pausorik ematera behartuko inolaz ere. Esan duzu gainera, baten ez da, Madriden ez duzula normalean ez da kale buelta bat izan, ez da kaina bat ere hartu lasai, ze zaila egiten zaizula? Bueno, bai, gure neurriak hartzen ditugu, hau da inguruan ibiltzen geha, beti ere taberna ezagunak ditugun tabernetan eta normala denez, neurriak hartzen ditugu, zein tokitara ezin geha jun, baina, tira, guzti hori horrein nolabait buelta ematen diogu gure arteko giroarekin oso ona da, eta, far batzuk botatzen ditugu eguneko presio guztiak entzeko, eta kaina baten inguruan lagun artean, pasatzen da, eta erresago egiten da eguna. Ondo bukatzen dugu eguna. Hori da plano berena beti eta egusteko ere, bai. Pinganilloa gora eta bera. Hortan ere, istiluak, nik uste edo zer gauzarekin istilua, baino pinganilloarekin. Akaso entzuten ez duenak da entzungor egin nahi duela, ezta? Noski baietz, pinganilloak handaude. Ez Vox, ez PP-ko jendeak ez ditu jartzen inoiz. Eta, esan genuen, nahi ez duenak azken finean, hizkuntzaren gaiarekin beraien nolabaiteko nagusitasun hori ere azpimarratu nahi dute, ez? Horren gainetik daude, espainola da guztion hizkuntza hori da diotena eta beste hizkuntza guztiak ez dute balio. Nik uste, badaudela galegoen artean eta Pepen barruan ere,
gallegistak dianak horrela esaten digute, horrela por lo bajini, ez, momentu batzutan. Eta irentsi behar dutela egoera hori, eta etzaiela ere batzuei gustukoa egiten, baina bueno, aginduak dira eta alderdiak egiten duena egiten dute, ez? Borja Sémperrek adibidez egin zuena, ze izan zen? Izan zen, esan zen bezala berak bere kabuz horrelako puntutxo bat, edo oso orkestatua? Nik uste baietz. Bere kabuz egin zuela eta gero buelta etorri zitzaion eta handik 2 egunetara zegoen urrengo saioan ja etzun hitzik ere egin euskera, esan zioten, bale, txabal, onaino, hau hemen ez da egiten. Nik uste, claro, berak agian hemen Euskal Herriko bizimodu alde horretatik desberdina da. Eta han beste zerbait oso desberdina da hango egoera eta hango jarrera. Inkluso gauza normaletan, ez? Edo parlamentutan, edo foru aldunditan bizi daiteken egoerari buruz, ez dauka zer ikustekorik. Ni goatzen naiz kanpainan, hemen, hauteskunde hauetako kanpainan, zegoela neska bat aurkezten zena, Alderdi Popularretik, eta bere planteamentutan eta jarreretan oso, nahiko asumibleak ziren gauzak esaten zituen eta nahiko arrazoizkoak, ez? Eta berarekin hizketan horrela esan nion euskalduna zen, gainera euskaldun peto-petoa, eta esan nion, Madrilera joaten bazera, ez zegoen aukera hundirik egia esan, ez, inola zeretzan gertatuko, baino jarrera hauek ezingo dituzu mantendu, ikusiko duzu, nola desberdina den erabat, han beste gauza bada. Eta zesatez izun berak, horren aurrean akaso baietz? Nik uste sinistuta zegoela, ez, gauzak beste modu batetara egin daitezkeela, ez, orduan, ez da egian, han suprematismo hori ere hizkuntzan ere ikusten da, eta hori da, azken finean, Pinganilloen kontrako jarrera horretan, adierazten dutena, ez. Uste gaina ze irudi itxusi ez da, Pinganillo hartu eta bota eta utzi eta, en fin, antzerki guztia, antzesten dutena. Antzerki asko dago, egia da. Zirko bat, erromatarren zirkoa, erromatar hauek eroak daude? Zirko latza daukazu dean kongresoan, eta erromatar asko. Asko. Eta zuen galia, totala. Totala. Baina, galia asko daudela da ona, ez? Esan nahi dut gu ez gara bakarrak eta zerbait adierazten balin badu oraingo hemiziklo, eta legegintzaldeko argazki horrek, hemizikloaren argazkia da, hemen plurinazionaltasun hori, hainbeste hitz egiten den plurinazionaltasun hori hor dagoela, eta bistan da. Eta gaude katalanak, eta gaude gallegoak, eta asko gara. Orduan, galiarrak gara, baina Galiako herri askotakoa gaude hor. Ondo, hori ez dago gaizki. Feijóoren inbestidura, orain Sánchezena. Jendea ja azken hauteskundeak deitu zirenean, nik uste jende guztia lehenengo, zer dau, gero askok jokaldi maestroa edo izan zala, gero emaitzak eta orain inbestidura. Feijóorena argi geratu zen hasieratikan, bintzat etzela aterako, eta orain Sánchezena datorkegu. Kapituloka doa, hau ez. Eta batzuten ere historia interminable ematen du, goenkale totala da, luze egiten ari da, egia da, bata gauza batengatik, besteengatik, eta, ea bukatzen den, tope badago, azaroaren bukaeran argitu beharko da, ze bestela hauteskundetara goaz, ez, baina egia da luze eta gainera, eskuina aprobetxatzen ari dela, ez zenbait eta denbora gehiago pasa, beraik aukera gehiago dute eragiteko eta beraien argudioak deitzea balin badago saltzeko edo bere plangintza komunikatiboa erabate atope jartzeko bere makinaria. Hauteskundeak, akaso zuk esan duzun hori, ez da? Hauteskundeak aurreratzea, izan zen, eta orain berriz ere denbora luze honetan, ze, kuriosi da, kobratzen edo jarraitzen zuez? Ez dakigu zer da nor Madriden, orduan zuek soldata badaukazu edo lanean jarraitzen dezu, ez da? Lanean jarraitzen dugu, baina kobratzen dugu. Egia da, behin hartzen dezunean zure kredentziala, diputatuen kredentziala hartzen dezunetik aurrera, ja kobratzen hasten zara. Egia da, aktibidaderik ez dagoenez eta batzordeak ez daudenez, orduan gutxiago kobratzen dezula. Behin batzordeak eratzen direnean eta bozeramaileak orduan zea gehiago dauka, baina horrek eragina du hainbat alderditan,
ze kobratzen dutena, eramaten dute, bakoitzak bere poltsikora, ez da gure kasoa. Claro. Beraz, guri berdin zaigu, alde horretatik, baina egia da, diputatu batzuk eskatzen ari direla ja behingoz batzordeak osatzea, de hecho, senatuan egin dituzte eta arrazoi ekonomikoa bada bat hori martxan jartzearena eskatzeko. Bueno, horrelako miseritan bizigea. Alderdi sozialistakin gutxi izango diguzu, badakigu sukalde lanetan ibiliko zaretelako, baina zer moduz da harremana eurekin? Nik uste dut, harremana ona da, leiala da, nola baita esateko, ze behintzat elkarrizketa hoien atzean leialtasun bat badago, nik uste hor irabazi dugula legegintzaldi honetan errespetu hori, eta errespetua benetan irabazi egin dugula uste dugu, eta rekonozitzen gaituzte hainbat, ez dakit nola esan, hainbat birtute politikan ez daudenak, eta ez dianak oso ohikoak ez, hainbat tokitan politikan. Konfiantza eremu bat uste lortu dugula eta errespetua lortu dugula, eta beraie badakite ez esaten dugunean berdin dela ez dugula joku maltzurrik egiten, hau da ez dugula antzerki asko egiten, oso ohikoa da esatea edo enbidoak botatzea eta horrelako jarrerak izatea hau ez, baina jakinda agian baiezkoa emango duzula, guk horrelakoik ez dugu egin eta egia esan ondo joan zaigu. Besteak beste, nik horrela jokatzen ez nuke jakingo inolaz ere, eta segurazki jakingo nuke ez. Baina, azken finean da, ez dakite, bide bat irekitzea eta modu bat, estilo bat politika egiteko ez, eta ustez horren onurak eta horren rekonpensa jasotzen ari garela, eta gutxienez edukitzen ditugun elkarrizketak oso garbiak izaten dira eta aurrekontuetan eta lortu ditugun akordioak gero nahiko ondo moldatu ditugu eta nahiko ondo lotu ditugu, ez? Eta behintzat ez dago mareatzeko joera hori gurekiko behintzat, badakite. Hortan ez gehala sartuko eta uste hor reprozitate bat badagoela. Euskaldun fin bezala, zuzen aurrez aurre. Bai, hobeto da. Sánchezen inbestidura dala eta Urkullu lehendakariak Japonera egindako bidaian, esan du, bai, Sánchez eta Otegi ja badabiltza hitz egiten. Japonian, akaso? Akaso, ez dakit. Baina, Sánchezek egin duena da, eta hori ere aurrera pauso bat izan da, orain arte etzan gertatu, bilera bat egitea, Senatu eta Kongresuko bozeramaileekin. Orain arte nik ginen itun ez dakit 2 edo 3 elkarrizketa telematikoak, baina horrela aurrez aurre inoiz ez ginen egon, beste alderdiekin egoten zen, baina nolabait uste zela pauso bat egin behar zena, normaltasun horretan kokatzen duguna eta guri jaso ahal izatea eta konbokatzea eta Vox kanporatzea nik uste dut hori ere badela, ez? Keinu bat, zeinu bat zerbait esan nahi duena eta uste dut bideon bat aurreratzen duela bintzat. Jarrerak politikan ere garrantzia dute eta nik uste dut positiboa izan dela. Pere Aragonés ere ikusi dugu, Kataluniako presidentea oraintxe egon zarete berarekin orain dela egunak ere. Amnistia hitza baten bati kontrako eztarritik juntzaio eta jungo ote zaio? Bai, eta gezurra dirudi ez, Alderdi Popularrak halako jarrera bortitza hartzen duenean honen kontra, galdetu beharko litzaioke, ia zein den daukaten soluzioa Kataluniarekiko edo inoiz judizializatu beharretzen gai hori, politika hori horrei aurre egiteko. Kataluniak erakusten duena eta nik uste gainera, bizi zuten prozesuak nik uste eragina horri izan duela dela, belaunaldi berriak ja beste estadio batean jarri direla, bizi izan zuten prozesua, eta nik uste hori bizitzarako irakaspena dela eta nolabait asumitu egin dutela, beharrezkoa dela Kataluniarako beste erlazio bat, beste harreman bat estatuarekin, eta hori inork ez du aldatuko. Eta berdin Euskal Herrian ere, gauza hauek behar dira nolabait ekimen politikoak eta
prozesuaren ondoren hartutako neurri judizial horiek horrelako neurri batekin soluzionatu behar dira, ez dago beste biderik, ez, beraz, nik uste bideratuko dela, indultoekin ere horrelako movida bortitza bizi genuen, gaur egun indultoena pasa zen, eta jazta eta bukatu zen, horrela ingo dira gauzak, ez, pixkanaka. Gabon, Mertxe Aizpurua anderea. Galdera zuzen batzurekin bagatozkizu. Izan ere, titular baten bila ez gara ero moduan etorriko, baina zein gara historikotan gaude momentu honetan. Alegia, supremazismoa hizketan ari gara, autoritarismo garaiak, Madrildik egunerokoan, hori zuek ondotxo dakizue, showa ere, egin batean ere jarraitu ahal izan dugu kongresuan, baina historikoki ze puntutan gaude, kezkatzeko arrazoiak badauzkagu, naiz eta Sánchezen inbestidura bat nolabait bideratua izan, ikusita zenolako oldarraldiak izan nahi ez delako, belarrean jarri bosgorailua, moztu nahi zaiolako ondokoari, adierazpen askatasuna, ze puntutan gaude, kezkatzeko arrazoiak badauzkagu? Kezkarako arrazoiak beti daude eta esan dezun bezala orain bizi dugun egoera honetan oso zaila da, gauza asko gertatzen ari dira. Izugarrizko abiadura hartzen duten gauzak eta egun batetik bestera gauzak aldatu egiten dira, ez? Oso zaila da esatea zer gertatuko den. Bai autoritarismoarekin eta datozen haize txar hoiekin, ez? Inbestidurari dagokionez, ni baikorra naiz, nik uste aterako dela, eta hori espero dut ze ondoan daukagun alternatiba oso txarra da. Ez dago modurik bestela, eta gainera ere pentsatzen dut berriro hauteskundetara joango bagina, gauzak ez liatekela inbeste aldatuko, beraz, antzeko egoera batean egongo ginatekela. Orduan, guk zuhurtasuna eskatzen ari gara, oso zuhurra gara ere, gai honetaz hitz egiten dugunean, baina ardura ere nik uste eskatu behar diegula, ez beste alderdiei, eta nik uste asumitun behar dela ze momentu kritikoan gauden, eta baita ere ze aukerak irekitzen diran hemendik aurrera, ez? Inbestidura hau egongo ez balitz, inolako aukerari ez diogu bide ematen, hori da. Eta hain basikoak diren gauzak, batzutan oso zailak dira ulertzen, baina eske horrela da, ez dago besterik. Eta, ni baikor naiz eta uste aterako dala, beste arrazoien artean, ez dakit, ardura hori hartzen duen hau dani alderdi batek bultzatzen balin badu, jarrera, tenkatzen balin baditu egin beste gauzak, bultzatzen duela egoera hauteskunde berrietara, ardura hori nolabait ordaindu egingo dula baita urrengo hauteskundetan ere. Hori da, iruditzen zaitena. Espainiar supremazismoa nolabait geldiarazteko helburuz izango litzateke beraz, Euskal Herria Bilduren babesa Sánchezen inbestidura bidorretan. Egunotan baina, ikusi ahal izan dugu, epaitegitatik, badela beste korronte bat, naiz eta agintean akaso Moncloan baten bat egon, egunerokoan esate baterako, Euskararen ofizialtasunarekin, egunotan udalen jardunean, biztanleen egunerokotasunean, eta polikiroldegira joaterakoan ere izan ditzakegun eskubideak baldintzatzeraino iritsiz, baina Madrildik dator guztia, ez da? Eskuin muturra, eskuina, ia ordezkaritzarik ez duten alderdi autoritarioenek ere, badirudi, esku hartzea badutela, naiz eta inbestidura, fallido hori izan, ez da? Bai, egia da, eta lehen arrazoi nagusia eta betidanik, nik uste, hauteskunde gau horretatik esan genuena, izan zen, euskuinari ateak itxi behar dizkiogula. Eta hori da arrazoi nagusia, momentu enten, Sánchezen inbestiduraren alde egiteko, baina ez da hori bakarrik, da aukera lehi hori, irekitzen den bide hori, edo litekeenaren esperantza horretan, pausoak emate aldera ere gauzak egin behar ditugula, eta hor eskubide sozialak, gure herriko eskubideak ere sartzen dira, gauza asko sartzen da elkar bizitzaren aldeko pausoak ematera, oraindik pauso asko eman behar dira gai honetan,
eta gero euskararen kontrak dauden eraso guzti horiek eta noski baiet, zen Madrildik ere gauzak ez dira nolabait esaten, egia da judikaturaren arazoa hor dago, horrei ere aurre egin behar zaio, baina egia da, eta lehen komentatu dugu, pinganilloen gaia, orduan ere esan genuela, hartu genuenean erabaki ura hizkuntzak katalana, gallegoa eta euskera beste hizkuntzekin batera posible izatea kongresuan entzutea aurrera pauso bat bezala baloratu genuela, baina esan genuela horrek ez zuela gauza guztiak soluzionatzen, guk ez genion halako garrantzia eman, batez ere naiz eta importantea izan, batez ere simbolikoki eta bisualki nolabaiteko errekonozimentua delako gure hizkuntzekiko, baina guk esan genuen orduan ere, guri inportazitzaiguna zela Euskal Herrian gertatzen dena euskararekin. Bai, zentzu horretan hala ere, Mertxe, eguneroko hizkuntza eskubideen baldintzatze hori ikusten da, helburu argi bat baduela, eskuinak ez bakarrik Espainian mundu mailan antzematen da, bagaudela puntu historiko berezi batean, eta kaso Palestinako auziak oraindik ere ageriago utzi duen puntu batean bagaude, ikusten da guztiak baduela harremana, azken batean, oinarrizko eskubideak, herrien eskubideak, estatuen indar erakustaldi horiek, israeldarrak muturreraino eraman dutena, besteak beste, egoera honen baitan, baina zuek kongresuan zaudeten honetan askotan galdetu dizute, baita beste Davidetan ere, doan, dijoa, Sánchezen babes hori, Euskal Herria Bilduk ez du baldintzarik, hau galdetu gabe ezin duzu hemen joan, Mertxe. Doan ez dugu ezer egiten, ze beti dago zerbait gertatzen den, hau da zure erabakiak eta zure bozkak ondorio bat dute. Eta horren arabera gertatzen dira gauzak edo ez dira gertatzen, ez? Eta gauzak aldatzen dira edo ez dira aldatzen. Orduan beraz, niri grazia handia egiten dit ez doan ematearen ideia hori pixka bate merkatu persa batean bagina bezala kokatzen gaitu politikan, eta politikan batzutan gauzak ez dira egin behar gauza baten truke esperski, baizik eta akaso ohitura horiek ezarrita daudelako. Bai, politika egiteko era badalako. Politika egiteko era bat izan dena. Hor, Eusko Alderdi Jeltzalea jeloskor dago, zein da puntua, baduzu harremana kongresuan? Bai, badugu harreman normala. Harremana, baina elkar agurtu, ala bada harremanik, ze egia da, Aitor Esteban ematetan ikusten dugulako, bere tartea bilatzen du Davidetan, zuk akaso itzala egin diozu? Bueno, egia da Euskal Herria Bildu gero eta hobeto kokatua dagoela eta azken hauteskundeetan igotzen eta igotzen gaudela, ez, ari garela. Eta gainera igoera hori ez da izaten horrela bapatekoa, ze jasotzen duzun bezala, berehala galdu ditzazkezun bozkak izan daitezke, gurea pixkanaka doan zerbait dela eta asentatu egiten direla, ez, bozka horiek. Edozein kasutan, guk Madrilen ez gara eta ez dugu horrela funtzionatzen, gure ikuspegia ez da arerioak izatea EAJ eta gu, uste dugu hainbat eremu badaudela, elkarrekin landuko bagenituzke, asko hobe izango litzatekela, ez? Horregatik niri askotan, ez dakit askotan esan dudan, baina esango dut, ondo iruditzen zait eta ondo iruditzen zaigu bi talde egotea, kongresuan Euskal Herriaren ikuspegia eramaten dutena, gauza batzutan ez dugu koinziditzen, gai sozialetan adibidez erabateko planteamendu ezberdina ditugu, baina beste hainbat gai badaude Euskal Herriaren onurarako izango liratekenak, eta hor nik uste lan amankomun bat egingo beharko genukela, ez? Bai, arduraz ere, ez? Edozein kasutan, zeren truke ez ditugu bozkak ematen ere, zerbait lortzen dugu horren inguruan, eta gainera lehengo legegintzaldian adibidez ez genuen investidura akordiorik lortu, baina gero legegintzaldi badator, eta legegintzaldi horretan lortu ditugun, egin ditugun lorpenak asko izan dira. Orduan, oraingoan dena dela jarriko ditugu mahai gainean ere, eta jartzen ari gara investidura bilera hauetan, hainbat gai, ez. Pentsatzen dugu beraz, Sánchezi emango zaion babesaren ondotik, orain arteko akordio txiki gehiago etor daitezkeela.
Horrek zabalik usten duela bide hori behintzat. Bai, noski baietz, eta izango dira, eta guk mai gainean jartzen ari garain bagai, ez dizut esango zein dira noiek. Ze, bueno, Saiatu barrean nuen, Mertxe. Bai, ulertzen dut, zuren bete beharra da. Ongi, pixka bat, egin barreko galderak eginda, bagoaz bukatze aldera, azken txampa honetan, Madrilen egiten duzuen jardun horrek, Hego Euskal Herrian, bereziki Araba Bizkaia eta Gipuzkoan badu isla zuzena, autonomikoak ate joka ditugunez, eta Urkulluk ere ez du, askatu nahi, ez datarik, ez asmorik, badirudi eren hartan saltxarik ere izan dezaketela, zen izango den hautagai, Japoniatik pilota, EH Bilduri ere bota di Urkulluk, esanez ea zergatik bera den guztiaren protagonista, beste batzuk ere erabaki beharko dutela hautagaitzarik. Autonomikei begira, baduzu ez dakit zerbait aurreratzerik, ze nola kokatzen du bere burua Euskal Herria Bilduk, Otegi jaunari entzun diogu, beti bezala, meneko izango dela, baina zein pututa gaude? Bueno, lasaitasunez, ez? Euskal Herria Bildune prozesua abenduan irekiko da, hautagaien prozesuan ikustet abantaila bat badugula beste alderdiekiko, eta da Euskal Herria Bilduren baitan jende asko dagoela, aproposa izan daitekenak lehendakari gai bat bezala aurkezteko. Nik uste hori begibistakoa dela, jende asko dugu, eta alde horretatik lasai hartzen ditugun gauzak dira, ez gaude urduri, badirudi beste batzuk urduriago daudela, eta ia da alderdi batzuk, PSOek ere atera hasi duela ja, gure martxan eta ez dakit aurreikuspen honekin nik uste dut, eta orain arteko jarduerak eta orain arte jaso ditugun emaitzak, eta batez ere jendearengan, jende horretatik lortzen dugun erantzun hori dela baikor eta lasai aurkeztu ahal izateko beta edo tartea ematen diguna, ez? Momentuz zai geratuko gara, iragarpenik ez Urkulluk, Euskal Herria Bilduk badira ordezkaritza gehiago, interesgarri dago panorama bukatzeko Palestina, Gaza, sarraski handi baten aurrean gaude, Palestinar herriaren akabera izan daitekeena baita ere, ze akaso eguneroko irudi gogor hori begira gera gaitezke, baina honek ondorio politiko zein geografiko zuzenak izango ditu, baita populazioari dagokiona ere, Gazaren laurden bat honezkero deseginda dagoelako, genozidio ote den, ez den, mobilizazio jendetsuak izango dira badira egunotan, Euskal Herrian mundu zabalean, Euskal Herria Bilduk bere burua hor non kokatzen du. Bai, noski genozidioa dela, eta ez dela orain gertatzen ari denagatik bakarrik, Palestinarena da hamarkadetan ezarri den inolako justifikaziorik ez duen sarraski bada, eta nik uste dut interpelatu behar gaituela gainera guztioi, osea ez ja politikari bakarrik, baizik eta ez dakit humanismo batetik ere ez gertatzen ari dana, eta politikoki eta eskubideren aldetik ikusita izugarria da, egiten ari den bara bikoitza hori, ez neurtzeko neurri bikoitz hori, Palestina defenditzen bada ez du eskubiderik dirudenez, eta Israelek badu ez defentsarako eskubide hori, inork ez du ukatzen, inork ez du zalantzan jartzen, ez. Izugarria da gertatzen ari dana, eskubideak ditu eta Palestinak estatua izateko eskubide osoa du, eta egia da, gertatzen ari dana da, gero eta gutxiago jartzen ari zaizkiela, kartzel txiki horretan, nik ez dakit nola bukatuko den hau, baina ez du itxura onik, eta nik uste dut hemen egin behar dena dela kalera atera eta protesta egin alde guztietatik eta nazio mailatik egin behar dena dela justua dena, hau da Palestinaren eskubideak, Palestinarren eskubideak ere babestu, defendatu eta inolaz eta sarraski hau gelditu arazi nola edo hala, baina benetan kezkagarria dela. Pixka bat hori esan duzun arira ez da, sarraski horrekin bukatzea helburu denontzat ikusten ditugun irudiak egun batean bai eta urrungoan ere,
oso horra dira eta bihotza uzkurtuta daukagu. Amaitzeko Mertxe eta eskerrak eman baino lehen, lehen esan dugu, Pere Aragonesekin egon zinatela, Generalitateko kideekin elkartu zinaten, eta erreferenduna hitza bota zuen, esan zuen erreferenduna egingo dugu berriz ere, guk noiz? Uste dut batera izango garela. Begira, egiten balin bada, eta nik uste dut egingo dala noiz bait, baina, bueno, beste esperientzia batetik datoz katalanak, baina gauzak bere errealitateari uste dut neurriak hartu behar zaizkiola, eta pentsatu behar dugula, hau ez dela prozesu azkar bat izango. Importantena zer da, abiapuntu bat jartzea eta neurria jartzea, eta oinarria jartzea gauzak egin ahal izateko. Orain arte inork ez zute hitz egiten, gai hauetaz eta lurralde arazoa etzan mahai gainean jartzen, hori da jarri behar duguna mahai gainean, legegintzaldi honetan jarriko da, abiapuntu bat izan behar du aurrerapenak emateko, egiteko, eta, claro, katalanek gu baino lehenago iritsiko dian, agian, baina ez zait iruditzen hau batera joango da, ze arazoa Espainiarena da, ez da gurea. Elkarbidea egin dezagun. Mertxe Aizpurua, mila esker, kontuz, zirko erromatarrean, eta kontuz bereziki lehoiekin. Mila esker. Jarrik asko zuei. Ezin ezer esan ta hitz egin, zerbait esan eta orduan min. Nahi nuke bainik ere bihurtu euli, lau haizetara ego zabaldu bi, hor zehar joatea, ta gero izatea, zure sorbaldan nora itzuli. Emaidazu eskuata goazen biok portozik, mundua jaioko da bihar goizik. Bizitza da bakarrata, ez ditu bibide baizik, triste bizi gintezke edo erdi pozik. Emaidazu eskuata goazen biok ortozik, mundua jaioko da bihar goizik. Bizitza da bakarrata, ez ditu bibide baizik, triste bizi gintezke edo erdi pozik. Triste bizi gintezke edo erdi pozik. Mertxe Aizpurua kongresistagin hitz egin dugu, baina zenbat gauza ditugun oraindik esateko analisi sakona munduan zehar gertatu diren gauzetaz. Beltza dago mundua, noski, bai. Miren Logorburu, Jon Telleria, Gabon. Beltz dago mundua. Pere Aragones ikusi dugu, Generalitateko presidentea, esaten erreferenduna, eta amnistia, eta haupa, zuek. Dagokiona. Buru gogorra ematen du, baina oido egin behar duena, erreklamatu, eta aurrean pareta bat topatuko duela jakinarren, hori da egin behar duena, horretarako jarri dute presidente. Halare Espainiko erkidego batzuk esan egin naitezuena, gero guk errekurtsoa jarriko dugula behin eta berriz eta jai duzuela. Eta agindu eurek egite dute ez da zalantzari, baina behira beti ari dira ez Espainia handia eta normala eta dena ez arazorik gabekoa eta beste behin ere, kasu honetan katalanak izpide, katalan auzia, bestatutzen euskal auzia, alegia, ez dute onartu nahi, baina ez dira, ez da estatu normal bat, ez diote arazoi aurregina eta arazoi aurregina ez diote neurrian, hola, jarraituko dute. Mehatxua indarra euren alde dute, arrazoi ez.
Esaten dena da urrian jada, orain dela urte batzuk egin zen, erreferenduna Katalunian ikusi genitun irudiak, ikusi genuen oldarkeria guztia. Akaso askok esaten du, han gertatu zena, ja ez duela atzera bueltarik han gertatu zenak. Ura izan zela inflexio puntu bat edo? Bai, herritarrek oso argi adierazi zuten, ez? Hitz hartu nahi zutela eta horrek ez du bueltarik. Herritar horreki zintzaile esan ezingo dutenik egin. Ba, egia da, behar bada, momentu batean iruditu zitzaiela behaz puntiekin okuitzen nahi zirela, ez? Amets hori eta igual amets hori pixkat urrutiratu eginda. Baina amets hori eskura daukagu guk egin behar dugu. Frustrazio hori ez izango da. Egia da, 2 milioi eta piko pertsonek bota eman zutela, eta ikusi zutela polizia jo egiten zutela bota emateagatik. Gero izango dira, konjunturaren arabera balen eskerra bozkatzen zuena orain ez, PSZ-eri ematen diola botoa, eta halako kontua, baina halako mugarri bat hori betiko da, mugarri hori instalatu du. Esan duzun hortan PSZ-eri botoa eman, ikusi dugu azken hauteskundetan ere, egia da testuingurua diferentea dela, hauteskunde marko ere diferentea dela, baina PSZ-en igoera, eta non geratzen da horrez da, besteak beste, RC-rena, Juntsena, Kupena, hori pixkat, Jon? Bai, hor, nik uste guretik begiratuta badu, ez, beste gizartearen izaragatik, odenalakoagatik izango da, baina adibidez Eskerra eta PSZ askoz gertuago daude, Euskal Herriaren kasuan, PSN eta EH Bildu adibidez egon daitezkena, baino, ez, eta ziur aski kulturalki ere, hemen agian, kulturalki komunitarioki edo, bigi komunitate horiek, independentismoak eta sozialismo estatalistak edo bizi izan aldutena oso aldenduagoak edo egon daitezke, eta agian Katalunian gertuago, eta hor ikusten dugu, boto, ez azken, kongresuko azken hauteskundetan, Eskerraren jeitsiera eskandaluzkoa da. Ez dut uste bere pixu erlatiboa agian politikoki horren beste jaitsi denik, ez? Hor bada beste boto trasbase bat gurean ikusten ez duguna, eta agian, Kataluniaren idiosinkrasia horri ere ematen dio, gero esaten dugunean, ez, askotan inbidiaz begiratzen da, independentismoarekin lortu dute argudio aldetik, abertzaletasunetik harago doan, ez, beste argudiategi batekin, askoz jende gehiago biltza, horrek ditu alde honak eta txarrak ere, ze argudio horiekin, hirugarren bideo hori federalismoarena ere, susto bat, despistatzen bazara baten, alde egiten dizu. Gu, esentzialistok, nahiko ikusiak gaur Euskal Herria, baina... Radikalak, radikalak gaizki ikusita... Nazi izaera puntua dena, hori ez da horren aldatzen, ez, emozionalagoa delako. Baina egia da, zuk esate dezuna, katalana erabat normaltzat izan dute, Barcelonan adibidez, urteetan eta urteetan izan du dira sozialistak alkate, Pascal Maragall zenbat urtetan izan zen alkate. Orduan, eurentzako ez da hain arraroa, egoeraren arabera, dagoen pertsonaren eta duen diskursoaren arabera bat edo bestea egitea. Baina, Eskozian gertatu den bezala, Eskozian referenduna legala izan arren galdu egin zuten. Baina horrekin ez du, etzi, nahi esan, askatasuna eskatzen duen herri horrek, behin eta berriz, alegina egingo du, pentsatzen duelako hori dela bere herriarentzat eta herritarrentzat egokiena, orduan. Eta hor, Eskoziokanik asko gustatzen zait alde batetik, ere ekartzen digulako arlo guztietan irakaspen bat dela, zuk lortu aldituzu, ez? Eskoziaren kasuan, referenduma galdu zuten, irabazi balute ere implementatzeko, kasu horretan bai beste bermeatzu zituzten, azkenean hemen sakonekoa da, zuk eman aldituzu salto animalekoak une batzutan, nire behar duzu indarra hori, egikaritzak hori, eta horri usteko, eta pultsi horri usteko. Eta hori da azkenean adostu ezin dena, ez? Alegia zuk indar hori egin behar duzu, gero momentu konkretuak iritsiko dira, ez? Katalunian adosetzen referenduma aitortu bat, estatuaren aldetik, orduan bide oso zaila zuen, baino ere zuen, ez dakit, gabezia esatea gehiagi da hemendik, ikusita ze lorpen izugarria egin zuten, ez? Baina, ze indar behar duzun, ez? Estatu baten aurrean hori jarraitzeko edo hitz egiten askotan, ez? Itun bat lortzen duzunean beste agente batekin, ituna sinatu alduzu, berdin du, itunak zer dion, gero behar duzuna da indarra itun hori praktikara eramateko. Ez, orduan hor joku bat bulegoetan ezin dena ebatzi. Dela, bulegoetan adosten duzuna... Ezin dena aurre ikusi, aldakorra dana, aldiro, dauden momentuko aldagaiak baldintzatuko dutena, baina inporta duena da hori, borondate bat agertu zuten, eta borondate horrek, naiz eta frustrazioak eraginda olatuaren aparra jetxi eta ematen duen orain berriz independentismoak indarra galdu duela eta horrela, horrek atzera buelta
oso zaila du. Osea, nahi esan, herriak uste du erabakitzeko eskubidea duela. Eta gero beste gauza bat aipatu nahi nukena da Pere Aragonesek diskurso hori Espainiako senatuan ematean eretzat bada esanguratsua. Zaten nik orain dela uste dut izan zela azken saioan egin genuena uda hasieran egin genuenan esaten nun, senatua hiltzera kondenatu behar dugu, ez du zentzurik eta ez dakiz zer. Eta Pepek hartu du gehiengoa eta badirudi horrelako espektakulo batzuk edo ikusiko ditugula. Kurioso da Pepe girtuko dela orain lurralde ganbera. Lurralde ahotsa entzunaraziko duena eta, bueno, paradoxikoa. Bai. Hor dauka indarra eta erabili egin nahi du, eta ematen nahi zaio lehen ez zituen bozgailu batzuk. Eta orduan, bazeina edaki, agian ikusiko ditugu horrelako, ez? Eztabaida eta horrela politiko sakonak senatuan. Egia da, paradoxikoa, egia da, PPk izatean azkenean orain botere eremu bakarra erkidego autonomo batzutan izan da, bilatu dezakela Espainiako senatu izatea lurralden arteko eztabaida edo aferak bazteko lekua, berez hori da bere funtzioa, baina zentzuzkoa ere izan bada, konjunturala izan arren, bueno, bazkenean. Senatuaren alde. Zeinek esango liguke. Egia dena da, azkenean gu gauden estatuetan eta estatu horietan ematiren aldaketek eragin zuzena dute eta prozesu oso azkarrak bizitzen ari gara oso indartsuak, bai Frantziako instituzioetan, da baita Espainiako instituzioetan ere, ikusi ze garapen duen, badakigu Espainiaren kasuan so konjunturala kasu honetan eskuinak ez duelako lortzen kongresoan nahiko lukeen gehiengo bat eta espero zuena eta orduan ezin horretatik edo auspotzen du senatua, Frantziako kongresoan ere ikusten du gehiengoen kongresuan presidentzialetan Macronen lortu alduen babesa, kongresoan ez du lortzen, senatuan are gutxiago orduan instituzioen arteko oreka talkak ematen dira eta hor berregituratze instituzional bat ematen ari da, eta orain gutxira arte senatua bezalako ganberak, bai Frantzia, bai Espainian, esaten zera, errek ez du zertarako balioa. Eta aldiz orain, botere harreman horretan indarko relazioaren, alako kontrabotere gune bezala edo indartzen ari diren espazioa direla, eta horrek, beste bideatzuk ere hor jakitzitu. Hortxe bat, urrengo asterako apuntatu behar dugu Korsikako autonomia estatutu posiblea eta horrek irekitzen dituen bideak. Hasi dugu kursua, hasi gara, miren, ekin esaten urrungo asterako gai hau utzi dugula, eta hitz egingo dugu urrungo astean, beste 20 egongo dira, baina Korsikari helduko diogu. Iruñera goaz, Nafarrora, azken finean, izan ere orain dela 2 aste, ikusi dugu, izan ere, gaur egun dena grabatzen da, mobilak daude, mugikorra daude, eta dena grabatzen da. Orain dela 2 aste, 4 militarrek mutil bati izugarrizko jipoia ematen diote taberna diskoteka baten kanpoan. Askok alderatu dute, ze 4 militar dira, eta askok alderatu dute Altsasun gertatu zenarekin orain dela 7 urte. Orain dela 7 urte, 12 gazte akusaziopean jarri zituzten, 8 espetxeratuak urtetako zigor latza, eta orain 4 militar hauei beste 2 aste eta gero deitu dituzte deklaratzera, eta lasai ezaz nola aldatzen den historia. Jon? Bai, agian izango ez bagenuke Altsasuko bezalako aurrekari larri, gogor eta onartezin bat, militarren ahola kudeatzea, ni ez bereziki politibista eta azkenan identifikatu baldin baituzu, lasai gero aztertu alduzu ez du ez da ala beharrezkoa jartzea handikiro, beste modatera kudeatu aldena kontua da, alderatzen hasita beste behin ere ikusten dura, batzuen lotxoa eta zein impunitate, ez azken batean batzuk moralaren eta etikaren zeintzaile goren euren burua jartzen dutenak gai dira, pentsa hola hotzean pentsatuta Altsasuko gazte hau zer egin zaien dauren familiei. Ze horra den une bateko interes politiko partidista bategatik eta gainera moralaren eta demokraziaren eta ez da izen baloreren izenean, zenbait jenderi bizian nola izurratu aldiozun, horazin mozkor baten, gau bateko handikeria batek eragiten duen gatazka baten ostean. Zugarria da, ohitu egiten garela, azkenean ez gaitu harritzen. Biktima guztiak ez dira berdinak, min guztiak ez dute berdin balio, ordainarazten den prezioa ez da berdina, eta hori realitate gordina da, eta horrek zer pentsatu asko eman behar digu. Osea, zuk esate duzun bezala, ez geha gu izango kale borroka, kalean egondan, lagunen arteko tabernak giroko borroka baten gatikan espetxera joan behar duten guztiak esaten hasiko,
baina ez da normala. Batzuek hain errex libratzea eta beste batzuek berriz jasan behar izan zuten jazarpen guztia, ez bakarrik zigorra baizik, zenbateraino maltratatu zituzten, ez, izugarrikeri bat izan zen, eta berriz ere adierazten digu hori, zuk esan dezuna, ez? Osea, hainbeste eskubideak eta ahotan erabiltzen dituzten hoien isiltasuna horrelako kasutan, ez? Eta nik uste hori nizten olain, hori kobratzeko modu bat bilatu egin behar dugu. Alegia, Altsasuko gaztei bizia izorratzeko horren indar egin dutenak, lehen unetik astakeriak esaten irten zirenak, bilatu dutenak miseriarik gordinenetik izorratzea jendea, hori kobratzea modua, ezin da debalde izan. Gero, suposet Palestina ez da ere hitz egingo dugu, eta gauza bera da, ez? Era joan da, aurrak hiltzen ari denari atzo, ikustea Britainia handiko ministra eskua ematen da, espero dut gerra irabaziko duzula. Eta momentu horretan eskua ematen ari zaionean, eskua ematen ari zaion horren aginduz, ari dira eun ume hiltzen. Horrek ordain bat euki behar du. Ez da egin nola ordaintzen den. Ez da, bate gabe horrela pasatzen, utzi behar. Ekine? Interesgarria da, aste honetan eta aurreko astean baitera aipatu dituzu, ezta? Gai ezberdinak, badugu Palestinako gaia, Gazako sarraskia, era berean bapatean azaldu da militar hauen auzia. Gure analistek aipatzen dutena, ezta? Altsasuko auzitik oso gertu, Iruñean, ordu txikitan, badirudi gazte bat, jipoitu bakarrik ez, etzen izan liskar bat, baizik eta taldean heldu, itxaron, ondo prestatutako jendeak emandako jipoi profesional bat dela, zoritxarrez ikusten da irudi horietan. Sare sozialetan bolo-bolo bidili direnak azken egunotan, eta deigarria izan da, nolabait notizi izan arte, auzia irikita zegoenik ere, deklaratzera orain egun oso gutxi eraman dituzte. Bere garaian Altsasun hainbat gazteren bizitza goitibera hankaz gora bota familia askorena, herri oso batena, eta bapatean alderatzeko kasu benetan interesgarria mahai gainean atera zeguna. Nafarroko Dabidean gainera, arreta berezia eskaini dioten auzia izan da, eta ikusteke, zer nolako norabide hartzen duen, zeren Altsasuko auziarekin gogoratuko duzuen bezalaxe, segituan entzun ahal izan ziren erreakzio ugari bai parlamentuan, kondena hitza bere alame gainean izan genuen, eta hain zuzen ere aipatzen duzuen, ezta? Beste bain ere, bai Gazako auziarekin, bai Iruñeko jipoi honekin, kondenaren erabilera oso ezberdina da mahai gainean daukagu. Bai, alaxe da, eta horrek ez du kaltea txikia gotzen, ohitu ez gera ohituko. Horrela da, baina aldatzen saiatu beharra dago. Aldatzen saiatu beharra dago, eta horretarako baditugu tresna batzuk, Ekil doktorea, berriz ere gurean dugulako, eta aurten ere, zuekin. Eta alaxe, eta ezak guazen gaiztotzera pixka bat, gure analistak, naroa baimen ematen badidazu, guazen hasteko eta behin erresuma batura. Ze egia da, sare sozialak arakatzen hasita, trending topic zoritxarrez Gazako sarraskiaren ondorena da, bereziki aurrak zaurituta, genozidio baten streaminga. Baina guazen atzera egitera pixka bat, Irving Welsh ezagutzen ote duzu, aurrerapen txiki bat. Choose life, choose net zero, choose clean air, choose my career. Irving Welsh Trainspotting gogoan izango duzue, eta kasu honetan erresuma batuko buruzagiak Trainspotingen barrena sartu dituzte, eta hausnarketa filosofiko bat egitera gainera, ea ezakitze zibilizazio mota ari gara eraikitzen, oso individualista, agerikoa da, zer gehiago, ze komunikabide erabiltzen ditugu, fake news garai honetan, benetan informatzen ari ote gara edota ze mundu horitara bidean guaz. Choose life, choose net zero, choose clean air, choose my career, choose a big flip-flopping lie.
Choose ignoring climate experts in favor of a Daily Mail hack. Choose 7-bin gaslighting. Choose saying you understand the struggles of ordinary people while keeping a straight face. Choose your friends, well, not working class friends. Choose this deceitful hunt. Choose exorbitant rents and insufficient housing. Choose to put your penis in a dead pig's gob. Choose the governmental shelf life of an iceberg lettuce with the financial savvy of a root vegetable. Choose sitting on a damp couch, breathing black mold in a mind-numbing, spirit-crushing Tory shit show. Choose nepotism, sycophancy, and barely concealed cronyism. Choose Windrush. Choose deportation and wondering where the f*** you are on a Sunday morning. Choose dying alone in a COVID-infested care home. Nothing more than an inconvenience to the spoiled, self-entitled brats you put in power. Choose your future. Choose life. But why would I do a thing like that? I chose not to choose life. I chose short-term populism. And the rail links? There'll be no rail links. Who needs railways when you've got a private jet? Eta laster batean pasako dietitza platoko kidei, baina aizue, hau nolatan ekarri dugu. Guazen BBC kateraz itxaron pixka bat, bideo manipulatua da. Aurreratuko dizuegu, informazioa zuzentasunez eskaintzeko, zergatik. BBC erdigunean izan delako polemika dezentekoa. Glasgow esate baterako inguratu ere egin dute egoitza, zergatik. Euskal Herrian hain ezagun izan dugun kondena demokrata violento festa honetan, BBC erdigunean kokatu delako eta Palestinako enbaxada edo Palestinak erresuma batuen duen ordezkari nagusiari egindako elkarrizketak zeresan handia emandolako egunotan. In the last 48 hours though, do you support what Hamas launched on Saturday morning? Well, this is not the right question, Louis. Really, the right question. It's an important question. No, it is not an important question because whether you support their action or not is an important question. No. It is not an important question. Hamas is a group, is a militant group. You're talking with the Palestinian representative. Our position is very well known and clear. And what is that? Do you support Hamas's actions? And then you cannot equate. This is not about support or not support. I am here to represent my people, the Palestinian people. What they are going through. I'm not here to condemn anybody. Hau da, ahoa istea, kazetari bati edo, ustezko kazetari bati ez da, esaten dionean nola erantzuten dion, ikeragarria da, zer erantzun horren aurrean nahikoa da, ez da? Ari gera behin eta berriz entzuten kazetari askoren ahotan edo, izugarrikeriak. Bai, eta hori gertatu, oso hurbiletekan bizi izan dugu batzuek, ez? Edozein egoera salatzerakoan eta horrela, esaten zuten baina lehendabizi kondenatu eta esaten zu, baina hau honetaz ari gera eta, ez? Behin eta berriz errepikatzen da, ez? Azkenean sistemak dituen kazetariak eta horrela nahi dute zuk bere diskursoa esatea eta zu zurea duzu. Eta Palestinan gertatzen ari denari ez diote inolako, biktimak palestinarrak direnean, kate handi horiek ez diote inolako oihartzunik ematen horri eta aldiz gertatzen denean bestelakoa eta esan dezakezu bai salagarria ez dakiz sartu zaitezke diskurso horretan edo ez. Baina aizu errespetatu, ni nago nire herria ordezkatzen eta ez ekintza horiek egin dituztenak eta nire herria ordezkatzen dut eta nire ezin zait holakorik eskatu bitartean nire herria txikitzen ari direnean. Espainiako telebistan ere gertatu da. Ari zen gizon bat esaten duela 4 ordu nire 4 familiar hil dituztela esan didate. Eta esan zuten, baina zu Galizian zaude kondenatzen duzu edo ez Hamasen. Esaten ari natzaizu duela 4 ordu nire 4 familiarteko hil zaizkidala. Gutxienekoa da esatea sentitzen dut, zuri gertatutakoa, ondo bazaude nahiko nuke egoeran jartzea, eta ez dago olako hori, baina hori da, prensa ofizialak, edabide handiek ematen duten mezua eta jende gehienak jasotzen duena, esatik sare sozialak ireki dute beste bide bat, baina sare sozialetan ere gezurra da nagusi. Aurreko bideoa adimen artifizialarekin egindakoa zen, adimen artifizialak jolaserako tarta handia ematen du, baina izugarria da, nola aizaizkigun gezurrak sartzen, garai batean gezurrak zikinak ziren, nabarmendu egiten ziren, ez? Esan zutenean Gernika gorriek bombardeatu dute, zerkin bombardeatu dute, ez badaukate
ez? Zerkin bombardeatu. Bueno, orain Gazan ere antzeko zerbait gertatu da, esaten dute. Ez, izan du dira, islamtarrak izan du dira, ospitala bombardeatu dutenak. Eta 2-3 kazetari atera dira esanaz, ez daukate zerkin bombardeatu. Egoera bera da, baina edabide handiek behin eta berri zabaltzen duten mezua bestea da. Eta Baina dagoeneko ja utzi dute ezbaian. Alegia, historiara naiz eta nik uste denek jakin, zein den errealitatea, ezbaian utzi dute eta historiaren irakurketa izango da, batak gainera zer gertatu. Gainera gehienek ez dakite, Ni uste, azkenen, alako astakeriak egiten da Israel, ez duela importa ja, norden ospitalean. Hori da. Ospitalean hil dituzte 500, 600, baina eski 3.000 eta piko hil dituzte, Bai, 1.000 eta piko hau, eta gainera markita markadak. Orduan, batzuk ari dira, ni uste orain, batzuk ari dira horre, hau izan den, beste izan den, bi bertxanik, egia esan, bi kastaria dentzuten dudanean esaten, hauek hau diote eta besteak hau diote, hortarak ez du behar, nizu horre gotea kontatzen, hor balin bazaude kontaidazu, ze daturen arabera, esan daitekin gozate edo bestea. Egia da, kastaritza mota ni uste mito platoniko bihurtu dute kastaritza, azkenean, hori ikustu, edo, batzutan interes politikoagatik, bestatutan espektakuluaren ideiagatik, azkenean, nik baldin badoa Palestinako ordezkari bat telebista atera, nik nahi dut entzun, berak zer duen esateko. Ez abertzuk esaten duzuna esaten duen, ez duen esaten, zure eskema moralean kabitzen den, edo ez nahi dut entzun, bera, zuk gonbidatu duzu, bera, zuk bai egin behar duzu noski, berak zerbait eta hitz egin nahi ez badu, kastariak egin behar bai gainean jarritzuzu, hau hemen dago, ontra zer duzu esateko. Ez modun, ez... Da, egiten duzte galdera ia erretorikoak, uste duzu hau hola dela, ez, zer uste duzu, netaz. Eta bestela ez dituzte konbidatzen ere. Bai, hain zuzen ere, jarri nahi duterako akaso, gonbidatuaren ahotan esan nahi ez duen zerbait, ezta? Ze hori ere bada fake mota bat. Bai, edo bilatu, ez duela esan adirazi. Hori, ez du esan hau. Hori da ikusten aria gurean, ez, kondena, rechazo, erderaz da gaina, arazo, ez euskeraz, azkena ez da izertzen. Azken polemika da etxo euskeraz zen gaitzetxi, erderaz rechazo zan, eta no ha dicho condena. Bai, deitoratu hitzare bolo-bolo izan da hainbat urtez. Borrell jaunak ere perla ederrak utzi ditu egunotan, akaso entzuteko aukera izango dugu. Borrellek esan du, besteak beste, kondena hitzaren arira, gertuago, bere gertukoek egindakoak momentu batez, bazirudien, akaso azen olako detailea, lasa eta zabalaren urteurrenaz gogoratu da Borrell. Movida guztionen erdian Europako Parlamentuan, gainera txalo batzuk ez. Etzen naiz justu, akaso bere alderdiarekin zerikusi zuzena izan dezaken, oraindik ere argitzeke dauden estatu krimenekin zerikusia. Esango duzuen, nora dijoa tipa hau, banator, eta banator zertara. BBC, sare sozialetan saltoka segituko dute, baimena ematen badia zue, zergatik, goazen kapitolora, ikus ditzagun lehen irudi batzuk. Bai, hori Kapitolioaren barruan eta Kapitolioaren kanpoaldean Aizue, alderaketa bat, gogoan dituzuen bufalo buruak jarrita sartutak gizon kuadrilla hura, edo eta orain emakumezkoak komunitate juduarekin harremana dutenak gehienak, eta Palestinaren askatasun hori aldarrikatuz Kapitoliora zergatik. Egunotan galdera, Ameriketako estatu batuek komendute giltza Israelen, ez ote da alderantziz, ez ote du Israelek giltza eta uste baina jakin bagenekin boter hori, baina haratago dijoa ez bakarrik Hollywoodeko pelikula txar horiek, palestinar zapiekin azaltzen diren gizon itxusi horiengatik, baizik eta estatu batuetako komunitate religioso pisuzkoek, ez hain justu New Yorkeko judutarren komunitateak, ez ote duten presio dezenteko egiten etxezurian, edota finantzak eta kontuak. Tira, hemen aurrera segiaz eta erdibidan galdu aurretik, ekarri nahi genizuena, tira, Andrea, sartu mesedez hurrengo bideoa, despistatu inozela. And you know what? Let's for a minute imagine a world without Hamas. Right. What will this word look like? Let's give this word a name, and let's name this word the West Bank. Hamas has absolutely no control in the West Bank, and since the beginning of this year, only through August, 37 Palestinian kids were killed. No music festival, no paragliding, no Hamas. Izugarria, hau da, Jon, entzuten ari ginen ez da, sarkasmoaren erabilera. 30 minutuko bideoa,
oso zaila da sare sozialetan 30 minutuko Honekin bideo bai, batek honekin arrakasta bai. izatea, eta izan du. Ba, gainera nik uste, lehenbizi inglesez arrakasta handia izan zuela, bakarrik, bueno, justo nibiltzen garenek erdizka ulertzen genuela, eta ni behintzat nik lehen inglesez ikusi nuen, eta antzeman nion, ja, bueno, lehen parratzu egin eten, da gero ja ikusi duenan azpitutulatuak asuntan espainolez, ba, ara errezago ez da, izugarri da, oso ideia honak ematen ditu, eta goratu justu lankide bat Martxole Diaz irakurrien aurrekoan, ez, nola, esaten badute gerra dela Israel eta Hamasen arteko zergatik ari diren kriminalizatzen Palestinako bandera. Claro. Ikusten dugu horre agerik bat edo, humorista honek mai gainean jartzen zuena kastaria izitzaion, ba, Hamasen terrorismoa, eta beste bat esan da, beno, egin ezagun ariketa bat, imagina ezagun, egora bera, Hamas gabe, West Bank hartzen du, ez, Zizkorania ingurua, hor dakazu, ze pasatzen da, hartzen dio azken urtean 80 hildako. Claro. Alegia, ez oso, ni uste oso modua bilean eta erabiliz askotan ez ezkerrari egozen zaio ez askotan datutan, ez, galtzearen kontua eta askotan jendearen gana beste empatiat egin da beste modu batera iristeko. Gaitasun hori, eta hone badu ez, humore beltz oso beltzarekin batzutan, baina oso nabarmen jartzen duen fokea, nik uste dut eta, bueno, Sangot kasontan ere gero, jende batek ez, kazetariari egurra emateko baitzen du, baina, bueno, ni uste kazetari horre bere meritu hau baduela. 30 minutuz izketan ustea. Eta gonbidatu duelako, eta badaki gonbidatu duen. Kazetariaren impotentzia hasieran nabarmena da, hasieran hasten danean. Hasieran hasten danean, baino serio. Jendeak eman dira pixkat, baina nik uste dut bera saiatzen da mantentzen elkarrezetaren tonu bat, erritmo bat, ez daude elkarrekin, orduan kostatzen zaio harreman hori. Nik uste dut, kasu honetan, kazetarri horrek egiari egin diona ekarpen bat dela pertsona hori gonbidatu eta ematen. Eta ez du bilatzen inolaz, bere galderetan, ez dakit, berak nahi duena esan araztea. Bilatzen du, elkarrezta erritmo bat, berak nahi duen ardatz batzuen inguruan bere iritzia jasotzeko, eta batzutan nahian tentsioa irudikatu daiteke, nik uste dut elkarrezta maieran kazetariare pozik geratuko zela horrek eman duen irakurketagatik, zeta jende askok sentitzen duena, eta lehen ospitalan esaten duena, ez. Hemen badao disonantzia handi bat, dena oso arriskutsua, eta agintari politiko kontuan hartu beharko luketena. Arduradun politiko nagusiak egiten ari direna Tel Avivera joan eta Netanyahuri eskua eman, euren herritarren gehiagoak ez dut uste bat egin dezakenik. Egunero ikusten ari gara hildakoak, haurrak, eskonboretatik ateratzen, eta hor historia asko kontatu aldira, baina hor empatia horrekin. Baina realitatea hor dago. Empatia duzu horrekin. Nik zalantza ditut, nik zalantza ditut. Nik uste dut, tamalez urte asko erabili dutela eta ez dutela gizartea terrorismoaren beldur horretan, eta orduan terrorismo hitza tartean sartzen denean, dena zilegi bihurtu dutela, eta gehiengoak tamalez horregatik esaten dut, niri iruditzen zait horrelako persona bati ahotsa ematea puntazo bat, kazetari horri xapo, baina ez da edabide nagusietako batekoa, da edabide marginala ez dut esango, baina bai alboetako edabide bat, izugarrizko tipua geniala delako adierazten lortu duena horrelako, viralizatzea eta horrela, baina edabide handiak ez dituzte ahots horiek eramaten dituzte sistemaren barruan dauden ahotsak. Eta errepikatzeaz, entzun egin behar da, gure eragile batzuek, ze diskurso epelak eta esaten ari diran, azkenean, tartean terrorismoaren mamua sartzen denean, ahots asko isilarazi egite dituztelako. Bi iritzi, biak interesgarriak, sare sozietaletan edo nola ere, ekarpen txiki bat. Ez egia da, Gazako sarraskia, genozidioari buruz, ikusi ditut TikToken, baita sukalde errezetak, eta kontatuaz, azken menderdi pasatxoan zer gertatu ote den lur eremu horretan. Edo nola ere, erritmoa aipatu duzue, terrorismo hitza bada, Gako, akaso batez ere informazioaren munduan, oraindik ere bizien gizarte zati bati begira, baina gainerakoan sare sozialek zer gauza utzi dizkigute. Jonek erritmoa aipatu du, erritmoa Gazatik erritmoare jaso dugu. There's nothing I can do in this case to stay safe. I'm brave, even though this house could be in my grave. I want freedom for the population. Zuzen duzu, rap abeslari gaztetxoa, baina sare sozialetan aski ezaguna baita ere. Sare sozialetan badelako akaso mundu bat, tarterik ez du akaso guztia berbezala ezagutzeko, eta belaunaldi gazteagoak direnek, horrek ez duzen, hain zaharrak garenik, baina gazte hauek bestelako goza kontsumitzen dituzte, entzun dezagun rapa. I'm exhausted.
Last night I couldn't sleep, but when I did I could hear bombs in my dreams. Nightmare situation, how could they be so evil, making martyrs out of children and innocent people? We expect the bombs, not knowing where next. Huddle in the corner of my room, trying to protect my little brother as the building shakes like it's possessed, but nothing stronger than the will of the oppressed. I bomb back with my lyrics and rhymes, living the times trying to break the Palestinian minds. What's hiding in the clouds hanging over my head? My dad risks his life outside to buy bread. The fourth war in my 12th year. At this stage I'm numb, though I haven't feel scared. There's nothing I can do in this case to stay safe. I'm brave, even though this house could be in my grave. I want freedom for the population. Gaza rap eta hau bera ere azpititulatu egin dugu, gure sare sozialetan aurki dezakezue, hau promozio tarte labur bat izan da, eta segida emanez. Hainbat eta hainbat zehar lerro. Goazen bati heltzera, badakizue ez dugula oso goko eskuin muturrari hitza ematea, baina tira, Ayuso aste honetan fin aritu da eta ezin izan dugu ihes egin bere zaparretatik. Y yo no me quito de la cabeza los cuerpos de esas mujeres, de esas chicas jóvenes rotos, esas mujeres violadas, ensangrentadas, que han expuesto y que han exhibido como trofeos durante estos días. No sé dónde están esas feministas para ponerse de parte de ellas o para por lo menos recordar que eso no se puede tolerar y creo que se pierde una gran oportunidad simplemente de condenarlo, ¿no? Y luego ya hablamos de otras cosas. ¿Y por qué había además chicas jóvenes en una fiesta como esta, a primera hora de la mañana? Pues básicamente porque la mujer en Israel es libre, cosa que no ocurre al otro lado del muro por culpa del yihadismo. Pink washing kontzeptua ekarri nahi nolako, sartu Ayusoren korte hau, eta baita ere fakeen garaia, eta lehen aipatu duzue, behin gezurra botata honezkero edatu egiten da eta gutxik egingo du kontrastea, beraz Gazako ospitalea suntsitu duena nor den, entzun nahi duena gauza bat izango sinistuta, eta beste gauza bat Bidenek esaten duen bezala bando kontua denez, bando batekoek eta bestekoek nahi duten pentsakera edo eta ustezko informazio zuzena izango dute. Baina Ayusoren kontu honi buruz hitz hartu horretik, zergatik ekarri nahi izan dugu ze Ayuso aipatzen ari dena Hamasen eraso horren arira, hainbat emakumeren gorpuak edo larri zauritutako emakumeen gorpuak ikusi ditugulako, larritasunik ez digu kenduko horri, eta badakigu gatazka guztietan emakumeok geure gorputzetan nola jasamar dugun gerra zuzenean. Baina horri buruz zerbait esan aurretik. Fake hau, ez da egiazko informazio ematen ari Ayuso, baina aprobetxatu du, kondena hitza baliatzeko, lehenago gainera kale borroka hitzara aipatzen du. Tira, guztia ez dugu ekarri. Baina elementu bat bada guzti honetan eta pentsatu genuen hau seinale bat ez ote da izango. Zer egiten du Ayusok suhiltzaileen kamion horren aurrean eta bereziki zein da hor atzean ateratzen den simbolo, keinu, adimen artifizial izango da, bada beste inor hor beste aldean, mesedez? Yo entiendo que aquellos que apalean policías, que revientan cajeros, que están con los de la Kale Borroka, que han secuestrado y han matado, su historia. Eta pentsatu nuen, esango dut, pentsatu nuen nik. Ze izango da, naroari keinu bat, ez naiz hain gaiztoa. Baina duzarria, fake informazio baten arira, kale borroka, kondena guztia, bortxatutako emakumeak, denetik atera zigun Ayusok, eta atzean bazuen seinale bat jo ezazu iturrira, eta gerraren informazio garai hortan, egia sakrifikatzen ari garen garaiotan jo ezazu iturrira. Txiste txarra da, baina esan zerretu ni buruz mesedez. Salban azazue. Ez zuketatzen. Zaila da, egine. Salban azazue. Helen esan duzu banua eta itzuliko naiz, eta zain nintzen nola Salban azazue. Niri etortzen zaidana da, emakume hau ze abila den, ez kudeaketan, erakutsi du kudeaketan, txarra dela, ikusi besteik ez dago, atzo Madriden euriak eragin zituenak, eta nola etzen gauza izan, hori ez, horrei irtenbide bat bilatzeko, ez dut aipatuko residentziak, Madrideko jangelen arazoa, ez ditut horiek aipatuko. Kodeaketan txarra dela, uste dut, mailan adostasuna lortu dezakegula, baina ze ondo beratzen duen propaganda. Eta aspaldiko gaia da, propaganda ondo erabiltzen duenak irabazia du, ez, auzia, eta genio bat, da, zuzoaz, zure bomberoen kamioi bat
aurkeztera, eta esaten dituzu horrelako arrazoi txepelak gezur batean oinarritutakoak gainera, baina esaten dituzu eta lortzen duzu kolpez kolpen ateratzea. Osea, propagandista mundiala da emakume hau. Oietzun esperoko inoiz kolpez kolpen ateratzea. Ez dakizte pagatzen du, badakigu iturri subvenzionatzen dula, baina nik uste dut hau pentsatzekoa dela, Bueno, agian, horre eman duzu, bidea, Nik, begira, aste honetan hauekin da, fake egin da espaldian nintzen pentsatzen da. Badira esaldi batzuk, hainbeste errepiketuta ero geratzen direnak egi absolutu bezala. Eta bat da, historia irabazten dutenek idazten dutela, nien hau aduz, horrekin, bat ere. Ze, historia idatziko balute irabazten dutenek, Ameriketako genozidioa espainole garaien nintzutena, bezen nun ezagutuko. Deskubrimenduaren historia izango zen hori bakarrik. Mende batzuk barru jakingo dugu, ez da? Ez da mende batzuta, naizta nagusiki, egia ofizialak edo eusten dion nahi bada horri, beste egia ere trascenditu egiten du. Eta kondenarena ere da adibide oso bat. Euskal Herria da oso herri txiki bat, eta gur hemen bueltan eraiki den guzti horrik indar korrelazioa da astakeri bat, zegara daukatu, kanpoan eragin gutxikoak eta bata bestez. Eta ala ere, gaur eguna oraindik ere, errelatoare eta teleberria eta hala egingo dituzte. Baina, kalera taberna aterata, o kalean egon da taberna joan berrik ez dago plazan ere egon daiteke, nabari dugu, egi absolutu horiek ez direla, hola, eta oso kontrakoen artean ere matiz denak ondo ulertzen direla, gozak korapilatxo bat direla, gozak ez direla horrein sinpleak eta Palestinaren kasuan, ni uste da diez, Afganistan, Irak, horien kasuan ezagutzain gutxi dugu herrialde horiena, han egin dituzenen gerra eta sarraskiak, zailagoa dela oso ez ezaguna dugulako eta ari da Palestina errezeta bera ezartzen baina ez da errealitate berdina, Palestina oso ezaguna da mendebaldeko munduan, elkartasun dinamika asko izan dituena eta Israelek sentitzen duen neurrian izugarrizko babesa duela eta edozein astakeria egiteko gai da eta gai da telebistan esateko animaliak dira, denak akatuko ditugu, alakoak esan, eta gainera Bideni eskua eman eta momentuan hori esan, Britainia handiko lehen ministrari eskua eman da berehala hori esan, eta hori nik uste dut mendebaldeko herritarrontzat ere dela crack izugarria eta horrek asko aldatzen duela eta gero dago segurtasunara bai, lehen aipatu zula eta nik ere indut jun etortzeko zontara hori galdetuaren zuen zeko kapen geografikotan gaudela zesan duz egia, terrorismoaren beldurraren kontua ez hor bada gauza nik uste oso eta ezkerrak indartu behar duen kontu bat Mendebaldeko herritarrentzako arriskutsua da von der Leyen egiten ari dena, Olaf Scholz egiten ari dena, Rishi Sunak egiten ari dena, Biden egiten ari dena. Ze ari dira zuritzen gerra kriminal bat, ari dena egunero 100 lagun hiltzen eta norbaite pentsatzen baldin badu horren ondorioak Gazako herritar bakarrik sufritu behar dituztela, bruti dago. Horren ondorioak atejoka izango ditugu. Orduan, beldur duenak terrorismoaz eta beldur horiegatik pentsatzen baldin badu, astakirtenkeria babesta dela, konponbide edo segurtasuna oso kardabil eta hori gertu-gertuan bizial izan dute Europar guztiek, Ipar Amerikar guztiek. Segurtasuna errespetuti dator eta gaur Gazan gertatzen ari denaren ondorioak biziko dituzte segurtasun izena esaten ari denak. Eta orduan akordatu Olaf Scholz babesten Netanyahu orduan akordatu Rishi Sunak babesten Netanyahu orduan akordatu John Biden babesten Netanyahu. Eta ze, segurtasunarekin ahozkatzen dituen gainera izen pompuso guzti horiek, Jon Telleria jaunak, Scholz. Egia da... Euskal nontzat ez da isatatu. Ondo. Espainole gehiago sufrituko dut. Ondo, ala behar duelako. Soltxaga. Ala behar duelako. Eta labedi, gauzak honela, aipatu dugu, Alemanian esate baterako badute alako zor historiko bat, badirudi holokaustoarekin, eta enkorsetatuta, Palestinar ikurrak ere debekatuta, Bidenek ongi asko esan zuelako bi bando daudelako, eta badirudi mundua fruta baten pare, bitan zatitzeko moduan egon badauela, eta mundu musulmanaren altxaldi bat ere etorriko ote, akaso, gaur egungo bizi eroso hau bizi duguna ez ote dagoeti bere aldatuko, datozen garaiotan, tira, espero dugu gauzak hobera joatea, eta espero dugu zeren batematek segurtasuna ematen baldin badigu, hori gure lehendakaria da. Eta garaiotan, Patxi Lopezek egindako marka atzean utzi du, kasi, edo parean geratu dira, gertatzen ari den movida guzti honekin,
ez da tren batera hilo eta estatu batuetara joan, baina Japonian euskal astea, euskal turismoa, Euskal Herria promozionatzera joan da, hori ere bete beharra izan daitekeen garaiotan, baina tira, han ere galdera berbera eta badirudi ostitxarrean dagoela, ez omen dago urduri, baina presioa bai, zergatik hainbeste galdera berari eta ez beste Elgoibarko bati. Orduan gauzak honela, goazen Japonia aldera, oso gogoko dugu Kinton ez, gaur ez daukagu Kintonik. Nik dut legebiltzarra bertan bera usteko ahalmena, gaitasuna. Legedia aldetik eguneratze bat izan dugu eta gogora ezazue Urkulluk berak esan duela, berak desegin dezakeela. Berak eta ez beste inork legebiltzarra, beraz, hauteskundeak izango ote ditugu. Badirudi Sánchezen investidura bakarri dela albiste eta Hego Euskal Herrian bereziki Araba Bizkaia eta Gipuzkoan ez dela investidurarik izaten, normalena delako, egonkortasun instituzionala eta normalidade politikoa, Eusko Alderdi Jeltzaleak erabakitzen orden lehendakaria, aldun nagusia eta gure sosa guztekin zer egin. Zertara natorren, hau zertara dator, bideo bihurri eder bat prestatu dizuegulako eta honekin isilduko naiz, Jano Andreok. Oso prentxaurreko interesgarria izan zen, periodistikoki, baina azidotasunetik ere bai. Segidan di joana, bideo manipulatu da. Punto. Sik. Cierro comillas. Ulertu nahi duenak, nahikoa du. Bai. Ez detena ulertu da, zergatikan egin diozuen Parre Ekil doktoreak esan duenean Urkullu lehendakariak lasaitasuna ematen duela? Eta Parra entzun ditut atzetik? Nik Parra egin dut esan duenean... Urkullu entzun duenean bakarrik nik esan duenean nerviosa dagoela, eta nik zertan nabaitu diozu, ez du begik bat ere muitu, keinurik ere ez du egin. Ostitxarrean dago. Bai, Horretaz jabaitu zarete, ostitxarrean dagoela antzematen zaio, ez da? Ni beti bezala sumatu. Ni ostitxarrean jarri ninduen esan zuenean Israelek badaukala defensarako eskubide legitimoa. Ostitxarrean jarri ninduen, zati palestinarren eskubideak ez ditu inoiz aipatu. Ikasi jonek asko zela saio eta irrifartxu hartzen du, ikusi bezu. Beira, gauza emozio eta garrantzia ematen duten neurrian, ez? Zerbait baldin bago ageri da ez daude lasai, gobernuan daudenak, Urkullu ikuste ditu alde guztietatik estrategia duala, sozialismo radikal eta ela sindikatu de aurraren artean, berari sanguitxa egiteko alako kontubernio judeo-masoniko, judeo-masonik ez da izango, ze judeo beragoa, hori izango da, matizaino ordura sartu beharko genuke, eta orain ez, hauteskundeen balizka aurrerapenarekin. Esaten zuen hori da kastaria bera uste galdetu ziola ber nervioso ote zegoen gaiagatik edo. Kontua da, berak utzi du irekita aukera hauteskundeak aurreratzekoa, itxaso atutxo bizkeburu batzarrekoak esan du agian, martxoan, izan daitekela, orduan asarretu da, ari zaizkiolako alde guztietatik, orduan, hor dago ezin egon bat, ez? Orduan, askotan arrazi politikoa egiteko ni uste oso adierazgarria dela, lehen mertxe izpurua izan duzu hemen, ez? Eta lasaitasun estrategikoa duzunean zaude lasai, eta eten diozu, estutzi diozu galdera baten daitu barre, zezkenean, berak badaki nora doa zen, badaki zer esan nahi duen da zer ez duen esan nahi, eta ez dago auzirik puntu horretan nerviosa jarri alduenik. Baina ez du arazorik, Urkulluk bezalaxe bere agerraldian badago alderdi bat eta hurrengo kortan esaten du EH Bilduk sindikatu batekin, ez eta hurrengoan ELAK esango ez duan alderdi bat, zaila da kontu esaten du, non kokatzen dago? Hori, posizio ez egonkor batean zaudenean bilatzitu zolako irten bidea arraroak, eta aldiz posizio egonkor eta lasai baten zatzean azala lasaitasun ez da horrek, nire uste egoera politikoaren argazki oso erreal bat ematen duela bai Euskal Herrian, eta Espainiarako ere balio dezaken errezeta izan daiteke.
Palestinara ere bueltatuz, azken zeak esateko ikusi dugu, leheno Jon esan duzu, baita Mirenek ere, mundu mailan ez da, zeinek idatziko ote duen historia ere etorkizun batean ez da, mundu mailan ikusten duguna da, debekuen gainetikan jendeak kalera ateratzen, Frantzian debekuen gainetikan esan dugu banderak, manifestazioak, gauza denak debekatzen ari diren honetan, ikusten ditugu izugarrizko manifestazioak, aldarrikapenak, jendetza kaletan, Parisen, Atenasen, Madriden, Bartzelonan, eta beste munduko 1000 tokitan, ez da? Horrek geldi arazten du esaten den azken lurreko mugimendu hori Gazara sartzea lurretik eta dena ja txikitzea are gehiago. Indar horrek jakiteak kontuz, beste pausu bat ematen badugu. Pentsatu nahi dut bere eragina egingo dudula. Pentsatu nahi ez dudana da, historia idazten duela, esan alizatea, ni ez nizan mugitu horrelako egoera baten aurrean. Hori ez dut gertatzerik nahi. Beraz, uste dut ezinbestean mugitu beharra daukagula, hau geldituko badugu. Eragina izango duen edo ez, denborak esango du, baina ez bagera mugitzen ez da gertatuko. Beraz, mobilizazio guztietara, diskursoarekin, adostutako tekstuarekin, ados egon edo ez. Nik muturreko goa eukineko nuke, ni askoz ere erosogo egon izan, azkenean Donostian egin zen, boikota zuzenean eskatzen duen talde baten manifestazioan erosogo egon izan, zeratik hori da nik pentsatzen dutena egin behar dela. Baina horrek ez nago geratuko, esan testua egunean batuk onartzen ez badut ere, uste dut, gure ezinbesteko bete behar bat dela, mugitu egin behar dugu, hau gelditzeko saiakera horretan. Nik hor adierazpen askatasunaren puntu bat mahai gainean jarriko nuke, eta kazetaritzatik baita ere, egunotan kontatu behar izan dugu ipuruan nola kaleratu zuten jarraitzaile bat, ikur palestinar bat ateratzagatik, uste dut Tebas jaunak ezin duela agindu Euskaldien dartean. Euskararen kontuarekin eskuina ikusten genuen auzitegitatik nola datorren, futbolean ere ezin dira lakoak gertatu, ez da bakarrik Euskaraz ari den entrenatzaile baten prentsa agerraldi bat, baizik eta ezin da palestinar ikur bat edo beste ikur bat horrela debekatu, eta are gutxiago kanporatu isuna ezarri eta gainera jakin ezazu alakotan ere urruntze aginduak ere jartzera heltzen direla, zigorra ezarrita edozein kirol instalazioetara, beraz, gauza larriak dira eta adierazpen askatasunaren berme hori lehen lerrora ekartzea garrantzitsua da aldarrikapenarekin batera, ezta? Nik uste, hor ikusi gara lehen esatenak, nola kobrarazten diogun alako astakeriak erabakitzen ari direnari, palestinarek urra debekatzea, ipuruan ikusi dugu, Frantziako estatuan debekatu dituzte mobilizazioak. Izugarriak, bata bestearen atzetik nik uste dut, lehen esaten segurtasunaren ikuspegitik, palestinarekiko elkartasunez mobilizatzen ari denak, mobilizatzen ari den eremuan, ari da segurtasuna ematen herritarrei. Ze hori da, gatazka ulertu, empatia, sufritzen ari denarekiko gertutasuna, eta dira balore oso positiboak, oso eragitzaileak eta indartu beharrekoak. Ari naiz gure zimurarari begira, ez horren beste Gazako jendeari nola lagundu aldiegun. Eta aldiz agintari politiko agertzen ari diren neurriak, erabakiak eta bideak, dira herritarren segurtasuna, eta baloreak kaltetzen dituzten bide batzuk. Beraz hor bada kontraesan handi bat, herritarrek asmatu behar duguna, zuzentzen eta ondorioz, halako erabaki okarrak hartzen ari direnei, nolabait kobra arazten. Ari dira ematen bidea libre duzten ari dira estatu sionistari, bere proiektu totalitarioa inposatzeko. Jendia hilez eta lehen aipatzen duen moduan, joaten den bakoitzean mendebaldeko agintari bat, Netanyahuri eskua ematera, ari zaio esaten bai bota beste 1000 bomba herritarren aurka egin nahi duzuna. Eta horren emaitza ez da, emaitza honik ez du izango, hori proiektu hori ez da egonkorra eta ez da bideragarria. Indarrez, inposatuko ginen noraino joango da. Hor Egipto du, gero Iran du, hori egoera geopolitiko baten eta estatu batuek ere uste dute garai batean agintzen zuten bezala agindu aldutela eta munduko tablera mugitu aldutela, eta hori bukatu da, hori munduak ez duela funtzionatzen. Kontua da nola bukatuko den, edo denon txikizioarekin, baina ez da bukatuko euren nagusitasunarekin ziur. Argi, Ayuso bat edo Netanyahu bat ez dira familia ezberdinetakoak, eta egoeraren arabera boterea emanezkero eta armak, eta bidea zabalik, edozein gauza gerta daiteke hemen. Ikusi ditugu, ze gertatu diren lehen ere, hartan ez dira berriak. Eta ikusi ditugu, eta analisi txiki bat egin digu, Andoni Olliokiegik, gure krak. Kaixo Gabon,
Oso ondo hemen musika pixka bat egiten, betiko modun. Pixka bat egiten, klaro, lehenengo aurkeztu egin behar nizuen, izan ere, klaro, hasieran esan dizugu, saio hasieran nineon ja Andoni begiratzen ze badauka olako kaptazio puntutxo bat mutilak, eta Andoni Ollokiegi izango da gure aurtengo fitxaje analista ikeragarri ona, Andoni, zuretzako. Eta zer eta esan diogu, zer izango dugu lehenengo saioan, hitz egiten ari garena, hola, olio ipurdia jartzen digun gai honen inguruan, Gaza, Palestina, mesedez, Palestina. Eta hoxe da Andonik bota diguna. Bota egin dute bomba, oso gaizki disimulatuta. Israel biktima da, Bidenek esaten diguta. Gaza, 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 Palestina bandera, ertzainak dauka debekatuta. Debekatuta ertzazu eraman futbol partidura. Imperialismo jatorra oeste aldera begiratzeko, hilak ez ikusteko eta beldurrik ez egia hiltzeko. Gaza, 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 nahikoa da, gelditu sarraskia. Nola ez gaitu kaptatuko Andoni Ollokiek, Gaza, bintzat, umore puntu bat egin nahiz gordintasunetik hitz egin, bukatzera goaz, saio polita, lehenengoa, nik saio polita esaten dut espero zuk ere, estela hemen horrek ezakit, nola mantenduko dugun? Miren, Jon, mila esker, lehenengo gure biktimak izateagatik. Ekine, mila esker ere, horregoteagatik, elkarrekin, eta zuei, eskerrik asko, datorren astean hemen, hasi gara, hasi dugu denboraldi berria, hemendik luzera, hemen izango dituzue, astero, eta orain amaitzeko, pixkat irripar puntu batekin, Lekeitora, Habanera, Amorante, zuentzako, ondo izan. Gabardina batekin, ta zapata zarroiekin, bakarri dantzatzen du, dantzatu plazaren erdian. Zubian bion artian, eraikitako artian, zubian bion artian, eraikitako artian. Hartzen dituzten eskua, hartzen dituzten eskua. Kanpaia jotzian, korrikasten danian, zapata galdu
jotzian korrikazten